pandemia gora eta bera, ez da, gure bizitzetan sartu da erabat, eta, bueno, gogor kolpatu gaitu, baina izan dira bereziki kolpatuenak era zagurgarrienean dauden kolektiboak, ez da? Pentsatzen ari gara adineko pertsonetan, esate baterako. Eta lehen lerroan horien zaintzan profesional asko ere izan dira, zaintzan gainera euskeraz hitz egiten dieten adineko pertsona hoiei, zaintzaile hoiek euskeraz hitz egiten diete pertsonei, eta horrek harreman estuago bat sortzen du, ezta? Eta hori da hain zuzen ere, orain sarituko dugun ariketa eta enpresa. Bai euskarari saria, biharko enpresarentzat da. Igo daitezela, mesedez, agertokira Jon Olaizola, Alberdi biharkoko zuzendaria, eta Monika Masaoliden San Lazaro egoitzako zuzendaria. Txalo bat eurentzat. Jon eta Monika zorionak. Eskerrik asko. Zer da zuentzat sari hau jasotzea, bai euskarari saria? Guretzako ohore bat, ez? Eskerrak eman behar dizkizuegu sari hau emateagatik. Egia esan, guretzako errekonozimendu bat da atzean egiten dugu lanagatik. Guretzako oso garrantzitsua da zerbitzua euskaraz eman izatea gure goiliarrei, eta sari honekin azkenean ikusten da, ez? Atzeko lan hori. Zerbitzu euskaraz ematea, gehiago etxean sentitzen direlako, nolabait esatearren edo? Bai, azkenean, beraien etxean daude, ez? Eta baditugu egoiliar euskaldunak, eta beraientzako garrantzitsua da goxotasun hori eukitzea eta komunikatzerako momentuan euskeraz komunikatu ahal izatea. Bai, dudarik gabe. Zaharretxeetan egoera latzak pasa dituzue. Zer modu zaudete orain? Eta ez dakit zaintzak gizartearen erdian jarri ditugun edo oraindik ez? Ze uste duzue? Nik aldez aurretik baitare eskerrak eman eta galderi aprobetxauta baitare, bai Gipuzkoako Foru Aldundiari eta baitare kabiai. Kasu honetan, nik uste lan bikainin debela guri pandemia honetatik ateatzen laguntzen, bai? Oraindik gu behintzat, zaharretxetan, pandemia horren erdien gaude, eta hori bai irutzezatela garrantzitsuz hemen dauden danok hori horren konstiente izatea bai. Gizarteak bai, eta gaur ikuste berrietan, pixket deseskalada famosoa honen bila gabiltz, pixkat udara aprobetxatzeko, baina bai konstiente izan berdeu eta bai partzela txiki bat mantendu berdeu, ikusiz guk oindik segurtasun medidanak hartu berditugu eta oso konstiente izan berdeu zerrekin egian lanien, bai? Pertsonakin egia lanien, behaien ongizatea bermatu berdeu, eta gizartearen erdian momentu baten egon ginen, ez dugu eskatzen ez da ere gizartearen erdian oain egotik, baina bai pixkat gurekin oaindik akordatzea, bai? Eta euskera zuen lan aizkantzea, Monikak ja esan dit, baina zure hitzak ere entzuteko honen inguruan, garrantzitsua da, ez? Konfiantza areagotu egiten du, ez? Egoiliarretan. Nik uste gaina, Elgoibarren Monikak iteu lana, Elgoibarreko San Lazaro egoitzan, Elgoibar euskaldune da, Elgoibarren euskeraz hitzeitea, eta guk gure aldetik hori bermatu berra garbidak egun gauza bada, bai? Zuzendaritza nagusitik hasita, bai, langile guztientzat, nik uste euskera gure tresna badala, goxotasun eta hurbiltasun hori emateko, eta benetan behaien etxin daudenez, guk hori bermatu behar dugu, bai? Euskera erabiltzea eta euskera behaientzat konfiantza eta espazio eta lor komodo bat izeti behaientzat. Beraientzat, baina zuen artean bebai edo? Bai, aldan egin, bai. Ikusten ari gara, egoilarrez gain, profesional asko, bebai, argazkietan, beraz, saria guztiontzata, disfrutatu zazue, eta pizgarri moduan erabili albaduzue, horrela pasoak ematen jarraitzeko, pozik. Zorionak. Mila esker.